Bueno, kasu honetan, eskatzen dozkunena da kurba honekiko zuzen ukitzailea kalkulatzea, baina ematen diguten datua ez da puntua baizik eta malda. Maldari buruzko informazio ematen digute. Esaten du, jakinik zuzen ukitzailea i-6x berdin 0 zuzenaren paraleloa dela. Zuzen honekiko paraleloa baldin bada, horrek esan gure dau, zuzen honek daukan maldaren berdina izango dela gure zuzen ukitzailearen malda. Beraz, nik zuzen honen malda kalkulatuko dut, horretarako i bakandu egin behar dut, beraz, i berdin minus 6x. Orduan, zein da malda kasu honetan? Bueno, malda izango litzateke minus 6. Zuzen honen malda da minus 6, eta nire zuzen ukitzailearekiko paraleloa denez, badakit ere nire zuzen ukitzailearen malda minus 6 izango dela. Beraz, datu hau badekogu. Bueno, orduan, orain lortu behar dudana da puntua. Zer dakit puntuari buruz? Bueno, pues puntuari buruz dakit. Puntu horretatik pasatzen dela kurba eta zuzen ukitzailea. Eta puntu horretan kurba eta zuzen ukitzailearen malda da minus 6. Beraz, zer egin daikegu? Bueno, egin daikeguna da kurbaren deribatua kalkulatu eta minus 6ra berdin du. Deribatua izango litzateke 2x gehi lau berdin minus 6, bueno, 2x berdin minus 6 minus lau, x berdin minus 10 zati bi, beraz, minus 5. Badugu puntua izango litzateke minus 5 i. Eta iren balioa kalkulatzeko egingo duguna da x minus 5 ordezkatu jatorrizko funtzioan. Minus 5 berbi, 25. Keno gehi, 5, ken bi, 3. Beraz, minus 5, 3 puntutik pasatzen da zuzen ukitzailea eta bere malda da minus 6. Egin behar duguna orain da bidatu hauek ordezkatu. Ordezkatu zuzenaren ekuazio orokorrean. 3 berdin minus 6 bider minus 5 gehi n. Beraz, 3 berdin minus eta minus, minus bider minus plus, 30 gehi n. 3 ken 30 berdin n, beraz, minus 27 berdin n. Orduan, gure zuzen ukitzailearen funtzioa izango da i berdin minus 6 x ken 27. Listo.